Ordu zaiatzen egaia, bizikletakin nola ibili behar dien, bai bide horrietan eta bai espaloietan. Oinezkoak preferentzia dutela eta horiek kontutan bai hartzeko. Eta gai bide San Francisco, zuitz asko dare eta zuitz artean atea ditezkeen persona, hori bai kontutan hartzeko. Gero seinalitik aldetik bai, esaten diegu ze seinaleak dauzkegun herrin, bakoitza zezan nahi duen, eta gero joku bat iten dugu beraiekin bai, ikusteko kaskoa nola oain 16 urte baino gutxiago dutenentzat berresua denez, ze aldea dagoen eta kaskoa eman edo ez eman. Ordu joku bat iten dugu arrautz batzuekin iten dugu joku bat, eta ikusteko aldea. Jartzen dugu arrautz bat protekzio gabe eta beste arrautz protekzioekin. Bera ikusteko aldea. Kontzientzia pixka hartzeko. Azken fina nahi deuna da kontzientzia hartzea. Bai biziketan iritzen dienean eta bai oinez juten dienean, ez bakarri biziketarekin. Orduan dauzkaten kalean, dauzkaten portaeraz, pixka zentzukin izateko eta kontzientzia hartzeko. Seigarren mailakoa dira, ikastetxe guztitatik etorri dira, guztira ia 200 ikasle pasako dira gaur. Eta, asmoa hori da, Josemarik esan duen moduan, bizikleta gero eta gehiago erabiltzen ari da, baina ikasi behar da kaleak eta denon artean elkarbanatzen. Zeren batzutan gazte hauek ibiltzen dira pixkat errepideteatik kanpo kontukin ibili behar dira. Hori dela ere, beste tailer bat ere antolatu da 11ko ordezkari batekin, ikusteko ere gaitasun baten faltan dauden pertsonak ere ze zailtasunak dituzten kaletatik ibiltzeko, ez? Eta horrela nik uste pixkanaka konturatzen diela ere behaik ez daudela bakarrik eta beste jendea ere respetatu behar dutela eta azken finean hori, pixkate elkarbizitza bultzatzea. Kaskoa beti jarri behar dela. Guko handi burbuina garatu gabe daukagula eta horregatik handik 16 urte arte kaskoa behar deula. Ze 16 urte betetxeiteunen gure buru ezurra handik horrago da eta orduan golpe hartze bat dugu ez da hain arroskitsua. Kaletik ibiltzeko eta toki batea joan behar baldin badeu, eta ez baldin badeu kotxeik behar kutsatu gabe eta hobeto juteko. Lanea joan behar baldin bazu adibidez Donostia, suposatzea kotxe erabili behazula, baina erritikan ibiltzeko eta hobeto da ustea. Kotxean ordez bizikletan jutea eta gutxigo kutsatzen zu hartaz.